Martxoak 8 hortxeare ginean bideo ikusten ezaz irudi politak utzi zizkigun Martxoak 8ak, baina zenbat borroka aurretikan Gabon Oiana Etxabarrieta. Eta mila esker gurera etortzeatik gaur lehenbizikoz gainera, beraz oso pozik gaude. Ni ere bai. Konta iguzu Martxoak 8, ze irudi, ze aje, ze borrokarako gogo utzi zizkitzu gehiago? Gehiago, bueno, esan bardo lehenengo gauza da, ortengo Martxoak 8tik ni Bilbon egin nuela manifestazioa, hor ikusten zen irudietan, izugarrizko euriarekin, beraz, kuleroak bustitzerainoko konpromesuz aurrera jarraitzeko pres gaudelaren konbentzimendu osoarekin. Eta, bueno, bromak aparte, ikusita ze guraldiz etorren, ze ala ere kaleak hartzeko green izugarriz dago, mugimendu feministak izugarrizko indar erakustaldi erakutsi du berriro ere, hiriburu guztietan eta herripilo batetan, beraz, bereiek esaten zuten ez, badaukagu jende nahikoa, aliantza hauek sortzeko, eta gogo horietatik tiratzen jarraitzeko badagolako, borrokatzeko asko oraindik ere. Badago borrokatzeko asko eta badago indargune handi hori, egia da Martxoak 8an ikusi denon kalez betetako, jendez betetako kaleak. Baina pixka bat urrutirago ere egon zara, larunbatean akaso Bilbon, baina oraingoan ozeanoa zeharkatu duzu eta Salvador aldean izan zara. Konta iguzu zertan ibili zaran Salvadorren. Bertara joan ginen bi kide edo bi elkarte akonpainatzera, legebiltzarretik, hemengo Euskal Herriko hainbat gobernuzkanpoko erakunderekin batera, hango elkartekin lan egiten dutenak, eta gobernuarekin batera badago giza eskubideen defentsa sustatzen duen programa bat. Eta hien herrialdeetan arriskuan dauden pertsonak denbora batez Euskal Herrira etortzeko programa da, baina lan politikoa egiten jarraitzera bereien buruak zaintzeaz gain. Eta orduan beti badago akonpainamendu bidai bat bueltan. Guk bertan ere, bertatik bertara ikusteko, zein den egoera, haiekin batera hainbat gunetan eta inzidentzia politikoa egiten saiatzeko. Eta orduan egon gara, bi perspektibarekin edo bidai honetan alde batetik, langileen lan eskubideen alde dauden sindikalistekin elkartu ginen bereziki, eta beste alde batetik mugimendu feministako jendearekin. Eta han ikusten duguna da, beti bezala, elkarlanerako eta borrokarako green ikaragarria, baina errepresio izugarri bat momentu hauetan. Ni duela 5 urte ere bertan egoteko aukera izan nuen mugimendu feministako kidekin, eta garaian borroka nagusia abortu eskubidearen aldekoa zen, ez? Eta izaten jarraitzen du gaur egun, zen oraindik ere kriminalizatua dago abortua El Salvadorren. Baina 3. edo 4. mailako borroka bilakatu da, lehen planoan, eszepziozko erregimenaren kontrako borroka dagoelako. Eta baitu politikoak daude, desagertuak. Izan ere, pixkat kontestun jarrita, orain Bukele presidente, eta hor berak jarri zuen aldarri nagusienetako bat, izan zen kaleak seguruak izango dira, delikuentzia bukatuko da, marak desagertuko dira, baina esateko dago, hori dena hasi zela egiten, jendea pozik, baina orain esan beharra dago, ez da datua jakina dena, euneko Salvadorreko herri guztiaren 2,5 kartzelan sartua dagola. 2,5. Ondorioz, Bukelek ez dakit bete duen esandakoa, edo ja aspaldi burua juntzaian. Klase garbiketa bat egiten ari da. Nik hori nabarmenduko nuke. Maren ondorioak jendartearen parte pobreenak, klase apalenek sufritu izan dute, eta egin dutena da, auzo horietara joan, eta auzo horiek garbitu. Hau da, klase garbiketa argi eta garbi bat. Ez daude aberatsak espetxetan. Ez zeuden bezala emakume aberatsak espetxetan abortatu izanagatik. Emakume pobreak ziren, eta momentu honetan jendartearen parte pobreena da espetxean dagoena. 2,5 horretan, maren testu inguruan zebilen jende bat egongo da bai, baina hor edozein garbitzen ari dira, ez? Eta hor, badibide oso argi badago, alde batetik, bai, eta nik ere horrela bizi dut, eta kontraesankorra da, edo ez, sentimendu oso kontraesankorrak eragite dizkigu, ni San Salvadorretik lehen aldiz, kaletik lasai, ibiltzaren sentsazioa izan dut, ez nintzen inoiz,
kaletik horrela ibili, supermerkatu batean sartu, eta herritarrak ere ikustituzu, eta gerturatzen zitzaizkigun hori esatera. Baina aldi berean, zein da prezioa? Nor ordaintzen ari da, hau, ez? Esan dudan argi eta garbi, jende pobren ari da ordaintzen, eta irakasle batek, sekundariako irakasle batekin elkartu ginen, eta bera horrelako auzo batekoa da. Eta berak hasiran esaten zigun, joni, hasi zenen honekin igukeleren aldekoa nintzen, eta ondo ikusten nuen. Bizilagun batzuk atxilotu zituzten, arraro egin zitzaidan, baina zeo zerra ingo zuten. Bere gurasoak atxilotu zituzten, ja horro oso arrara, baina zeo zerra ingo zuten, eta alaba atxilotu zuten gero. Eta alaba atxilotu zutenean konturatu zen hor, zeo zerrak ezula funtzionatzen. Alaba zela, maretakoa, kontzentra batera joan zen, desagertuen inguruan zen, esan behar da gainera espetxean daudela, baina inork ez daki ze espetxetan dauden, ze baldintzetan dauden, bizirikote dauden, badago jende espetxetan hildena, eta ez dakiten non dauden, eta, ordan, non daude ez, gure desagertuak. Telebistan hitz egiteagatik, gizon hau atxilotu zuten, eta bere semea ere bai. Hori da gertatzen ari dena, haua zabaltzen baduzu, pozik baldin bazaude gertatzen ari denarekin ondo, baina haua zabaltzen duzu momentuan, 2,5 espetxean, ez da? 2,5 iritsi etekela 3 edo baki noraino iritsi eteken. Egoera guzti horretan esan duzu klase garbiketa bada, eta beti dakigu, beti gertatzen da, klase garbiketa horietan gainera biktima bikoitz beti emakumeak. Eta esan duzu, leno abortuaren eskubidearen aldeko indargune oso fuertea zegoen bezala Salvadorren, ezagutu ditugu hainbat, ez da, Teodora Vázquez eta Euskal Herrian ere askotan egondakoa eta kontatutakoa bere historia 12 urte kartzelan pasata. Aborto espontaneo baten ondorioz, aborto espontaneo baten ondorioz, ikeragarria dan kontu bat, guztiei lehen mailan zegon, orain, klaro, zuk esan duzuna, 3. mailan, hor bizi irautea da orain helburu, nola ikusi duzu emakumeen egoera? Ba diozuna, birritan zapaldua, eta posible da, ez daukagu daturik, ez dakigulako ere ez, jendea ze arrazoirengatik espetxeratu duten. Tardan, mugimendu feministako kidek esaten ziguten, posiblea da, seguru gaude, ospitale publikoetan abortu espontaneoengatik edo gerturatu dien emakumeak espetxan egotea momentu beguetan, baina ez daukagu daturik. Garai batean ere ez egon gardentasunik, baina mugimendu feministakoak gerturatu zitezken espetxetara, hitz egiten zutenan zegoen norbaitekin, komentatzen zioten sartu dute beste bat honekin. Orain, familiarrek ere ez daukate komunikazio biderik espetxan daudenekin, eta abokatuek ere ez. Ordan, inkomunikazioa, gardentasuneza, izugarrikeria bada gertatzen nahi dena. Eta orduan, esaten ziguten, seguru gaude emakume pobreak espetxeratzen ari direla abortatzeagatik, oraindik ere El Salvadorren lehen mailako homizidiotzat hartzen da no nazidoaren, ez jaioaren abortu bat, Eta horrela jarraitzen da aurrera, eta esan nahi dut, esaten dagunean kartzela zigorra, ez da hilabetetakoa, ez da gutxi hilabetetakoa balitz ere, ez da egun bateko ere litzake izan behar, oinarrizko eskubidea beharko lukelako. Ari gara hitz egiten 12, 14, 15, 17 urteko kartzela zigorrak, alegia bukatu dala euren bizitza. Eta estigma soziala eta dena. Estigma izugarriak. Momentu ilun honetan gauza positibo bat atera baldin bada, bi esango nituzke, bada garai batean haian fragmentatutako edo bakoitza bere lanetan norabidetutako mugimendu horiek elkartzen ari direla errepresioaren aterkipean, ez denak ari direlako sufritzen. Hor mugimendu interesgarriak ematen ari ziren, mineriaren kontrako borrokan zeudenak mugimendu feministarekin elkartu dira, sindikalistak garai batean ezkerreko mugimendutan egon zitezken jendearekin moneri dira aliantza batzuk sortzen. Eta tarte honetan ere bai, Korte Interamerikana, giza eskubideen korte honek Beatriz kasuaren gatik sententzia bat egin du, sententzia kondenatorio bat, El Salvador estatuaren kontra. Esanez, Beatriz estatuak edo estatuaren indarkeria obstetrikoak erail zuela. Beatriz izan zen pertsona bat minbizia oso aurreratu batekin haurdunaldi
inora ez joan haurdunaldi batekin aurrera jarraitzea derrigortu zutena, eta beraz tratamendu atzera erazi ziotena, minbiziaren kontrakoa, umea hil zen eta hilda jaio zen, eta Beatriz Hortik eta gutxira hil zen, hil zuten. Eta beraz, Beatrizek berak abiatu zuen El Salvadorren kontrako mugimendu bat, esan ez zuela beste bat nahi berari gertatutakoa gertatzea, bere amak jarraitu du, Delmik Euskal Herrian egon dena gainera, eta lortu dute sententzia kondenatorio bat. Eta hor derrigortzen dute emakumeen sexu eta ugalketa eskubideen inguruan lan egitera, El Salvadorreko gobernua, indarkeria obstetrikoaren kontra egitera, esaten da abortuaren kriminalizazio maila hau eten behar dela nolabait, penetan geratu dira ez delako gehiago intziditu esanez hau bertan bera utzi behar dela, baina bada bide bat eta zentzunetan ere eskatu ziguten gukona ekartzea eta El Salvadorreko estatua sententzia hau betetzera behartua sentitu da. Azken finean zuk esan duzuna, ez da, aliantza horiek sortu daitezela anbito guztietan, gune guztietan, eta Salvadorri esatea gainera arduratzeko da, ze askotan esan dugu, ez da? Gai hauen inguruan batzutan beti ozeanoaren bestaldean edo beste kontinentetan begiratzen dugu, baina Bukele oso begionez ikusten duten asko dira hemen etxean, eta kontuz, ze horrelako esku hartzeak ondo iruditzen zaizkie hemen ere. Beraz, askotan esan dugu, hemen abortu eskubidea, orain badaukagu, baina ez du zertan betirako izan behar. Ondorioz borrokan jarraitu behar dugu, ze egon badago egoera hori. Martxoaren 8an mugimendu feministak egin zuen aldarria da, faxismoaren aurrean aliantza feministak. Eta aliantza feministak ez ditugu soilik hemen eraikitzen. El Salvador edo bestelako herrialde batzuk ultrakonservadoren probaleku bilakatzen ari dira, izaten ari dira aspaldian, eta bertara begiratu behar dugu, beraiekin batera, mugimendu feministarekin batera, hangoarekin batera, aliantzak egiteko, eta uste dut inoizko aldarri garrantzitsuena dela testu inguru honetan. Trumpen, Bukeleen, Bolsonaroen edo Abascalen aurrean badaukagulako ere hainbat indar, lortu genuen atzera ez egiteko, baina ez horretan bakarri geratzeko, aurrera egiten jarraitzeko. Hori da, aliantzak beharrezkoak ekine aurrera egiteko. Bai, eta alaxe bide horretan esate baterako, hain zuzen ere ondo aipatu duzue, Basaurin egindako topaketa hauek, ez da Basaurin egitea kasualitatea izan, Euskal Herrian aborto eskubidearen alde, edota abortuaren errealitatea oso modu agerian ageri izan delako, besteak beste, Basaurin ez da. Martuteneko espetxea bera, ere etxiko da, baina bertan izan zituzten, esaterako erizainak, medikuak, abortuarekin zerikusia izan dako hainbat jende. Ze puntutan gaude, zegia da, akaso, ozeanoz bestalde, erraz ikus ditzakegu, alako basakeriatzat jo ditzakegunak, gertu dauzkagu, atzera egiten ari gara, akaso hori ezin esan, bai, akaso, baina aurrera egiteko aukerarik bada, ze puntutan gaude, ze oso gai erriztakorra dau, eta inundik inoran ziurtasuna ematen duena, Euskal Herrian aborto eskubidea ze osasunetan dago. Esango nuke, 80. hamarkada horretan sortu zen eta sortu ziren hainbat mugimendu eta indarguneren aparretatik edaten. Baina ja barruko edaria desagertzen ari dela esango nuke. Mugimendu oso potente bat egon zen, hainbat mugimendu feministako kide, erizain, medikuren artean, hainbat klinika sortu ziren ere bai eskubide horren alde borrokatzeko, eta ustez hori publifikatu den neurrian, baina planifikazio espazioiek beharrez ditugunaren zentzua edo izan dugu, nire ustez oso garrantzitsua da ulertzea, abortuaz ezin dugula modu isolatu batean hitz egin, sexu osasunaz eta ugalketa eskubidez hitz egin behar dugula, eta ustut ikuspegi holistiko hori galtzen ari garela. Eta partzelatu dugula askotan borroka hau. Eta justuki duela pare bat aste legebiltzarren ere eztabaida bat genuen, kasu honetan hilerokoaren osasunari buruzkoa, bertan ematen zaiz edo beharrezkoa ditugun higienerako kontuen inguruan, eta guk eraman genuenean sexu eta ugalketa eskubideen perspektiba etzen ulertzen, zergatik hor ere kokatzen genuen, ez?
Eta ustut zehozarrik irakatsi baziguten hortik begiratzea dela. Ustut ekosistema horretan eta mugimendu feministan bertan aldarrikapen hau apurtxo bat atzera utzi dugula, Gallardonek eraman gintuen kaleetara, baina orain astuta daukagu hau, eta berreskuratu behar dugu, zeren asko daukagu egiteko oraindik. Esan genezaket, hain zuzen ere, hemen ere badela, klase usaina, dariola auziari, alegia, ongi bizi gara, eta badugu nahikoa baliabide, esan dezagun ustez publikoa den hori, pribatuki sustengatzeko. Akaso, osasun sistemaren gain beraz ari garenean, emakumeok hori lehenagotik jakin badakigu, kasu honetan, haurdunaldi eteten auzia hain zuzen ere erabat privatizatuta dagolako ala beharrez? Zalantzari gabe, klase kontu bada argi eta garbi. Eta hor, nik uste, falta dugula gardentasun eta osasun publikoan ematen diren bideen inguruko azalpen argiagoak, ez? Momentu honetan egia da hainbat klinikekin dagoela borondatezko etete hori egiteko bidea zabaldua, ezin ditugu guztiak saku berean sartu, zalantzari gabe, ez? Badaude batzuk emakumeon eskubidetan oinarritutako lan bat egiten ari direnak, eta besteak, ikuspuntu guztiz mekaniko batetik horrutziko dut, ez dut hausnarketa gehiago ingorri buruz, egiten ari direla, ez? Osasun sistema publikoak momentu honetan ezin duelako berehalakotasunean erantzun. Baina ezin dugu ekintza horretan bakarrik geratu. Hori da, bizkat, esan nahi nuena, ez? Emakume hauek informazioa, emakume guztiok informazioa behar dugu, zeintzu diren gure eskubideak, ze metodo dauden, ze metodo eskuratzen dizkiguten, eta asko galtzen ari gara informazioaren perspektibatik. Eta gero, klasik uspeia duela guztiz, bai, zer gertatzen ari delako, nik orain harin egin nahi dudanez eta privatizaziorako eskubideare bai bermatu denez, hau da gure osasunarekin berriro ere negozio egitea bermatua dagoenez, osasun sistema publiko dijo, baino jungo naiz ordainduko dut eta harin egingo dut. Gertatzen den bezala, higiene menstrualarekin, baina ez dugu pentsatzen, hori ez dela edonorentzako. Eta prebentzioan, informazioan, oinarritutako bestelako sistema batzuk behar ditugula. Gaur-gaurkoz, oraindik ere, mediku edo osasun langile batek, gainera, uko egin ditzaiokelako, ez? Alako inolako prozeduratan parte hartzeko, esan nahi dut, negazionismoak, emakumeon haurdunaldi etete eskubidearen aurrean dauen negazionistek lan egin dezaketen normaltasunez, ezta? Osasun sistema publikoan diot. Eta hor aztertzeke dago negazionismo honek zenbat duen ere moraletik edo zenbat duen ekonomikotik. Zeren zerbitzu pribatuan egiten dute lan mediku horietako askok, justuki negazionista moralak omen diren horietako askok, eta zerbitzu pribatuan ez daukat inolako arazorik hori egiteko. Hemen ikerketa lan interesgarri bat zabaltzen ari zaigu, argi beraz gai hauek bereziki gogoko ditugu eta bereziki bizitzen ditugulako, interes propioa daukagulako, ekingo diogu azken galdera bat, mezu esan dezagun baikor batekin, guztia ez delako izango hemen ikatza esan dezagun. Gasteizko ganberan urratsak emateko ahalegin egon badago, besteak beste protokolo eskaera bat baita ere segia da, eskuinak fazeta asko dauzkala, batzuk oso egiturazkoak, eta beste batzuk oso esan zurraragizkoak baita kalean ere, ez bakarri mediku konsultetan, eta gazte belaunaldi berriek akaso balio askiagoak badituzte, baina gerora errealitate arriskutsu batekin topo egiteko arriskoa daukate, eta hori jaiguna ere bada, gaua ere bada, biderkatzen ari dira gauetako eraso horiek, eraso homofoboak, sexistak noski, matxistak, hor badago esku hartzerik, ardura hartzeko asmoa baduzuen, Gasteizko ganbera santu horretan. Gasteizko ganbera santu horretan gainera egin dugola eta eskatu diegu beste batzu egin dezaten lana. Eskatza libre. Baina bai, hor proposamen bat eramaten genuen, uste genuelako jatorri heteropatriarkaleko eraso ez hitz egiten ari garela, eta orain arte askotan gaina modu oso partzelatuan begiratu dugula. Eraso LGTBI-fobikoak alde batetik, eraso sexistak beste batetik, eraso arrazistak beste batetik, jai giroan oso ondo zenien bezala botere harremanen baitan mugitzen den edo zer biderkatu egiten dela ikusten genuen, ez?
Eta inondik inora ez duguna eskatu da protokolo itxi bat egitea, bai gida bat osatzea. Zergatik hori herrietan baliagarria izan daiteken zerbait bilakatu daitekelako. Baina gida bat gaina gero herri bakoitzak bere prozesuak egin ahal izateko. Ez duelako balio, goitik bera idatzitako eta araututako zeozer. Protokolo baten birtutea bada elkarlanean egiten den zerbait eta eragile ezberdinak aitortuaz. Beraz, bai ikusten genuen hor garrantzitsua mugimendu feministak eraso sexisten inguruan urte luze hauetan egindako lana aprobetxatuta, ez? Geroz eta gehiago gure guneetan ikusten dugun erasorik gabeko gune bilakatu nahi baldin badugu, ez? Norabide ikuspegi orokorrago batetik ekiteko. Eta orduan, Eudelek, hori, esaten duen eskoa garritu, Eudeli eskatu diogu bertan bagauden arren, bestelako eragile batzuekin eta dituekin batera, eta jaietako eragileekin batera, oinarrizko gida bat sortu dezan. Egia esan da, eskua garbitu, zure kasuan ikusten ari gara, eskua garbitu ez dituzula garbitzen, gehiago esango nuke akaso zikindu, saltsa guztietan sartuta baitzaude, eta ze pozgarria dan. Hemendik aurrera Euskal Herriari begira, Salvadorren egin duzu akonpainamendu lan hori, eta baita ere, ona ekartzean gertatzen dana, eta nik beti esaten dut zenbat ikasten dugun ere beste herrialdetan jondan, naizta egoera eskas egon beti daukagulako pila bat haiengatik ikasteko. Hona etorriz, aurrera begira ze urrats daude emakume, guantxe hitzin dezue ekinekin batera, ez da, ze bide dauden legebiltzarretik eta ze urrongo bide dituzuen feminismotik eta feminismoruntz begira beste legebiltzarretik. Legebiltzarrean nabarmenduko nuke indarkeria matxistaren kontrako lan handi bat egiteke dagoela oraindik, eta justu protokoloen inguruan hitz egiten baldin genuen, pasaden ikasturtean Euskal Herrian eragin handia izan zuten, denak dira horrelakoak, baina potenteki eragin gintuzten bi erailketa matxista egon ziren, Maialen Mazonena eta Lourdes de Loyorena, horrek erakutsi zigun oraindik ere zenba dagoen egiteko koordinazioaren perspektibatik, informazioaren koordinazioaren perspektibatik, eta lan bat bai abiatu genuela zentzu horretan. Orduan, indarkeria matxistak izan behar du urgentzia zeldutako bide bat, eta orain arteko, eta askotan bestearekin lotut ere ez, gauzak partzelatuta ikusteko ohitura izan dugu. Nire kompetentzia hemendikona doa, eta nirea hemendikona, baina erailketa matxistaek indarkeria patriarkalak ez du partzela hau eta zulertzen, ez du kompetentzia zulertzen, ez? Orduan, horren aurrean lan egiteko erantzuteko bestelako modu batzuk bilatu behar ditugu, eta horrek zerikusi asko du mugimendu feministak erakutsi duen aliantzak eraikitzeko horrekin, eta hori izango litzateke, norabidetako bat. Eta agian bestea ere nabarmenduko nukena da, pasaden ikasturtean indarkeria, berdintasun lege berritu bat sortu genuela, bertan bide asko zabaltzen ziren, indarkeria matxista bera birkontzeptualizatzeko, ez, hainbat faktore kokatzen ziren, eta guk ere asko dugu ikasteko, esaten zenun bezala, indarkeria obstetrikoaz hitz egiten genuen, berdinen arteko indarkeriaz hitz egiten genuen, indarkeria bikarioaz hitz egiten genuen, azken urtetan indarkeria hauek potenteki sartu dira gure egunerokoan, baina erantzunak oraindik uste dut ez direla honek eskatzen duen tamainakoa, beraz, hor ere beste norabide bat hartzen saiatzen ari gara. Bidea horixe da, eta zue jakin dezazuen orentxe oianak esan duen indarkeri klase guztiek, eta oraindik gehiago ere badirelako, eta jakinan gainean egoteko horrelakoa gertatu bazaizkitzu, salatzeko, entzuteko, eta zure ahotsa entzuteko, noski beti hemen izango garela, eta, oianari ere eskerrak, legebiltzarretikan beraien harriko xorra aurrera eramaten dutela, harria handia, eta indartsua izateko, holako arresi batzuk botatzeko. Botako ditu. Oiana, mila esker, eta lister arte. Mila esker zuen.